Kaixo, egunon ekipo, Maider naiz berriro, eta bueno, gogoratzen baduzue, liguaztan egin genuen latino dantzen klase bat, beraz gaur, bigarren klase horrekin ator bai, gaurkoan beste beroketa txiki bat egingo dugu, klasea iaia berriña izango da, zuek horrela errazago egiten juteko bai, eta erantzi diot koreografia berri bat bai, beraz, bagoaz pixkanaka, tira, venga, beretuko dugu pixkat. Tira, aurrera, eta zera suave, suave. Thank you.
vuelta. Epa. Tres. Venga.
Por día, ahora y cada día.
gora muntua laka.
domingo txarra urrengora arte.